Garaipen bat etxean, nahiko larria izan da, amaiena lortu dituzu hor puntu batzuk aurreratzea, baina larri bilizarete ez? Oso larri egi. Hasiera baten zelkapen nahi behiatuta, jokalari batzuk, edo nik uste sentsazioa erlajazioan azala, azpitik zeon talde bat zalako, baina azkeneko emaitzak ikusita beraienak, oso kontziente ginen ez zela partio horreixa izango. Gaina, ni entrenaren naizenetik inoiz ez du irabazi Inauteri ondoren, eta beti partio oso zaila izatea, azkenen Inauteriko gorputzako gogorrak izatea, eta horri buelta matea asko kostaitea. Entrenamendu rutina guztiz puskatze deu, baina iruditzen zait bi entreno nahiko txukunin diteula, irabazi deu, eta nik uste horrek laguntzeigula bola honen jarraitzeko, eta lortu deu 6. garaipena jarraian. Izan ere, autokar esertia da 15. postuan zegoen orain arte, ez du 6. hor tarte handia ez? Bai, tarte handia da, baina bere talde oso gazte izanik, temporada aurrea junala, jokalari gaztoiek mailai neurri hartzen diote, gero eta beto jolasten nahi dira, eta goiko taldeen aurka gero eta emaitza estuagok, eta baten bati sorpresa eman diote, eta alde hortatik ikusitan, ikuste mendik denboralia bukatu bitarten partio esente irabaziko dituztela, gehien bat ikusita maila mantentzeko irabazten hasi barko dutela, bestela mailari agur esan barko dute, eta ziur nago hemendik maila, temporada bukatu arte partio esente irabaziko dituztela. Bai, partido osoa aurretik eman deu, nahiko lan txuku nahi da, baina bukaeran gertuatu zaizkigu eta pixka komplikatu da asuntoa, baina, ondo bukatu du azkenen. Aurreko asteburuan, Inauterietan ere partidua, Paduraren aurka, baina irabazta lortu zenuten, eta diferentzi pixka batekin gainera. Bai, lan txukunen genuen hasieratikan, bentaja hon hartu genuen, eta batez ere deskansotik bueltan, 30 diferentzia hartu genuen, eta ez genion utzi juten. Urrengo partidua daukagu gorri maiuskula baten markatuta, aurkari zuzen bada, hemen etxean puntu bategatik galdu genuen, Arantza haundia daukau beraiekin, jokalarik minuta daude partio horrekin, behin eta berriro komentatzute aldagelan partio irabazi ardeu, aldeotatik motivazio arazoik ez deukiko, arazo izango, gian motivazio gehiegi horrek, urduritasuna sortu dezakela. Txetik kanpo beto iga jolasten azken aldin, eta espero hori baliatzea eta partio ondo prestatuz garaipena lortzea.